Uztailaren 12 asteazkena, jada 2 egun bakarrik geratzen dira San Ferminak amaitzeko, eta gaur San Frantziskoko plazan gaude musika bandarekin. Haiekin kaleetatik joanen gara, eta aurkitzen badugu jenderen bat elkarrizketatuko dugu, eta gero kaleko giroa berriro ere ikusiko dugu. Kaixo, egunon, norekin gaude? Kaixo, ni Garazi naiz.
Eta Iruñekoa zara, ez? Bai. Eta zer ari zarete hemen, musika banda da, zertan datza hau? Hau bada Hortzadar dantza taldeko fanfarrea. Eta urtero bezala egiten dugu fanfarre eguna. Lan baukagu 11-etakoa, gero jotzea goaz, eta gero ondoren baukagu bazkaria. Eta hau egiten duzu egunero Sanferminetan edo egunen batean bakarrik? Ez, bakarrik egun batean. Fanfarre egun batean, normalki Hortzadar taldeak antolatzen du txistulariekin egunero ateraldiak, baina fanfarre eguna da zeozer sagrau. Eta zer egiten da fanfarre egun hortan? Ba hori, 11-etakoa, gero jotzera, hori pixkat ongi pasatzeko eta gero bazkaria. Eta noiz sortu zenuten egun hau edo talde hau? Ba ez dakit, ongi, baina nik uste da azkenean udan zozer elkartzeko modukoa, aktuazioetaz aparte, ba hori Sanferminetan gure egun bat izateko. Eta ze instrumentu jotzen dituzue normalean? Ba normalki folklorean bezala txistua eta akordeoia presente dago, baina gero metalezko instrumentua, perkusioa eta biolina ere, dena da ongietorria, egia esan. Eta zenbat irauten duzuen, jotze honek edo ibilbidea? Ze ibilbide egiten duzuen normalean? Ba, esan da pixkat improvisau, baina urtero bezala, betik hemendik kale honetatik hiltzen gara, gero agian olaztira jaten gara, edo zaldiko maldikora, eta maizona betik ere pasatzen hoi gara. Eta jendea animatzen da, ikusten duzu gerturatzen dela? Ba, inguruko jendea azkenean, bai, pasoan da bil, eta jendeak gustoko du musika kalean izatea, orduan, gerturatzen da. Eta 12 dela ikusita nekatuta zaudete ja, nekatuta zaudezu? Ba, ni ez oso. Gaur, aurte nahiko txintxibili naiz. Nahiko txintxo ez gu bezala. Eta zer eginen duzu bazkaria eta gero parranda atera, edo zer eginen dituzu biegun hauetan? Ba, momentuz bazkari ostean sobremesa hauekin eta gero ikusteko ezakit. Ba, disfrutatu eta ondo pasa. Ai, mi esker. Norekin gaude, nola duzu izena? Ni Mikel naiz. Mikel? Fermin. Mane. Ainhoa. Irune. Irati. Eta zer zabiltzate gaur hemen, ba? Bueno, pues hemen pixka bat, buelta bat egiten, lehen egon ginen, egon gara han bertan entzierro ikusten, eta gero hemen, pues, buelta bat ematen. Eta zer moduz gaurko entzierroa, emozionatea? Bai, nahiko ongi, politxa, bai, nahiko politxa, bai. Eta Iruñekoak zarete edo? Bueno, gu gara, ni naiz Izurkoa, beraz Izurko ere bai, Manex hemen Iruñekoa, ezta? Iruñekoa. Eta Zangozarrak, Ai, eta zergatik? Ere bai. Eta nola etorri zaretela Iruñeko Sanferminetara ba? Dakagu familia. Familiarekin, eh? Bai. Eta lehenengo egun ateratzen zaretela da, edo ja 6. eguna? 3. eguna, eta zer egin duzu Sanfermin hauetan? Kontatu pizkatxo bat, ba? Bueno, pues... Venga, kontatu izango ez Marraketara joan zara? Bai. Eta zer gehi horraldoiak ikusi dituzuen, txabletan, zuziriak... Txarangak. Ere bai joan gara zezen zuzkora. Eta hori. Eta txurroak jan dituzuen mainuetan edo ez, famatua dela? Baiatu gara, baina gertatzen dena dela zegoen erabat, beteta eta azkenean joan ginen Iruña alderat. Iruña jatetzerat, bai. Eta zer egingo duzu gaur arratsaldean? Ui, badugu sekulako plana, benetan, bai. Joanen gara ikustera Entol Sarmiento eta lehen Barrakara. Eta gustoko duzu Entol Sarmiento? Haiek bai. Bai? Eta ni batez ere asko, bai, nik asko, bai. Baina Entol Sarmiento da gauean, ez? Gauean, izaten dela, ez dakit, 12 edo, ez? Edo 11 Pizka hau berandu egi gurentzat, baina, tira. Eta orain musika bandarekin, pixkat edo? Ba, eta zein da zuen egun gustokoena Sanferminetan? A ber... 14 zergatik da, amaitzen direlako edo? Miura delako, karo, encierro ikusten. Oso zezentzale, ez? Bai, a tope. Eta zure egun gustokoena? Ez dakit. Ez dakizu, a ber. Zeia. Zeia zergatik, txupinazoagatik? Bai. Oso polita delako, ez? Bueno, ba,
familia disfrutatu asko, eta ondo amaitu San Ferminak. Venga, gero arte. Norekin gaude? Edi, Julen, da Xuan, Eta Iruñekoak zarete? Askoitarra, Zumaiarra, eta nire Askoitarra. Eta zer zabiltzat hemen Iruñan ba? Pasira, etorri gara eta... Gaur etorri zarete? Edo atzo? Atzo etorri ginen da... Gaur. Oaina, bueltatzeko hartu dute kaldu indeu. Ai, ama... Da, mentxe. Da, luzatu duzue atzoko gaua, ez? Bai. Atzo gaua, pasau da, oin eguna, Da, zer egin zenuten atzo? Atzo zein genuen? Elizalden tortilla pintxo jan, bitu. Bai, tortilla pintxo Ez famatu, naiz akordatzen, baina Bai, mesedez. kiston ondo pasan. Akordatu, zer egin zenuten peinekin, txarangakin, Bai, txaranga... zezenak ikusi, jo, kese. Zezenak Zezenak ikusi jo, ikusi. plaza. Zezen plazan? Zezen plaza. Ikiarri ondo, ikiarri. Ate peinakin egon zineten. Peña... Peña Mufika. Peña Mufika. Vale. Eta gero, ze gaua, Gero gaua... tabernatan, oke, hostia. Tabernetan kiston ambiente, Bai. A ver... Tatu? Ah, ni lotan, etxean, Bai, lan egiteko, bai, bai, ikusi, nire aupegia. begi Ta- polita dizu. Bai, ta zer egingo duzu gaur, a ber? Gaur zengo egon. Zer dutan hartuko duzu autobusa? Ordu iterden dugu, espero ez galti entzat. Ordu iterden. Eguardiko ordu iterritan dago Bai. autobusa. Laster, ez, orduan. Bi ordu. Da, bazkalduko duzu ez zer. Bai, hombre. Bai. Ensaladilla rusa. Bai. A muerte. A muerte. A muerte. Vale, chavalicos, ondo ¿Eta zu? pasa.
Ortzadar taldeko fanfarreko kide batekin gaude, nola duzu izena? Mikel, Eta zer da fanfarrea beraz? fanfarrea izten da orkesta txiki bat, erraten aldugu. Bueno, biltzen gara fanfarrea ezagit, batez ere hau bezatzen du Frantziako partetik etorria den izena dela. Eta noiz hasi zineten elkartzen eta holan? Oin dela urte pila, helduen urtean Ortzadar taldeak eginen ditu 50 urte, eta fanfarrea hasieratik izan da, Eta zer da tradizio bat, ez azkenean? Bai, hori izaten da, bai. Eta entzaiatzen duzu edo nola elkartzen zarete, nola... Bai, urtean zehar, gure entzego egiten ditugu, gure hemenaldi bakarra egiteko, eta ere dantza taldearekin ere aritzeko. Eta San Ferminetan egunero ateratzen zarete edo bakarrik gaur? Gaur, fanfarre Ortzarko talde bezala bakarrik gaur da eguna. Gainontzeko honetan, haude txisolari pila bat ere taldean, eta horiek bai egunero gaur izan ezik ateratzen garela. Eta beste jaietan edo ere ateratzen zarete talde bezala? Okin, bai, beste egunetan ere. Ez, beto, adibidez, 15ean, goazi errendei aiotzera. Ondo pasa, Eskerrik asko. Kaixo eta egunon norekin gaude? Kaixo, Maxuz naiz. Eta Iruñekoa edo nongoa zara? Iruñekoa naiz, baina ez naizela hemen bizitzen, Aspalditikan, txikitan, junintzan Donostia bizitzea. Beraz, Donostitik gaur etorri zara edo? Bai, gaur etorri geha, anaia, kuñata, gizonatanik, San Fermineta, urtero etortzekea. Eta lehenengo una izanik zer modu sentsazioa, zer modu eguna? Ona, oso ona, eguraldia ere bai oso ona dagoela, eta jendia oso alaia, eta hoi behar deu, alaitasuna. Eta zer eginen duzu gaur familiakin? Pues guain hemen ibiliko geha, aurrena ikusi deu ere bai burua handi, eta gizoneria oso gustatzen zaiola, eta guain hemen ibiliko geha dantzan daula, amaikaitako txiki bat bingo deula, eta gero baskarilla, eta ateatzen danak. Eta gauean parranda edo ez? Ez, gure adinakin etxako geha, hobe gaina. Eta biharremen egonen zara ere edo jungo zera Donosti? Bakatu, ez, ostiralian etorriko geha berriro, bukatzeko festak. Ez geha lehenago etorri beroa hundi jaitezulako. Bai, gaur nabaritzen da eguraldia hobetu duela. Bai. Eta zein da San Ferminetan gustuko zuen gauzarik? Bueno, nire gehienak gustatzen zaiz, jendia ikustea, baita adineko personako lasigitan, alaipitei, dumiak, eta ze ilusioa dago norok horrian. Disfrutatu azkeneko egun hauek, eta ondo pasa, eta mila esker. Mila esker zuei, ondo pasa.
doan? Eider, gautxuen. Eta zer moduz nongoak zeate? Gu Arantzatik heldu gara, eta ongi. Eta gaur heldu zarete? Bai, gaur torri gara, eta metxe, San Ferminak disfrutatzera. Eta zer egin duzu gaurko egunean? Pues torri gara goizez, eta ikusi dugu zezen plazan zezenak, eta guantxe, bekon besta. Encierroa, ez? Hori da, encierroa. Eta zein da zure plana gaurko? Beste ikia. Gau arte, ez? Bai. Agontzen dugun arte. Txarangak eta hola edo? Bai, txarangak. Horren bila gabiltza. Eta iaz hemen egon zineten edo zuen Ez, lehen ez. egurtea da? Lesakan. Hau lehenbiziko urtia hemen. Eta zer moduz? Momentuz ongi. Lesakarekin alderatuz, ezberdinak, hobeak... Pues igual lesaka hobez itxia badugu bertan. Giro desberdina, jende gehiago eta giro desberdina. Zaranga gehiago. Eta hemen eginen duzuelo? Bai, badugu lo itxeko tokia eta bai. Eta momentuz zer da gustokoena Iruñeko San Ferminetan? Txaranga. Txarangak. Eta giroa, jenderekin giroa eta... Lesakan ez daude txarangarik edo? Bai, mino ez hainbertze bat bakarra eta... Bai. Eta ikusi dituzue atxerritar asko edo... Bai, abedira atzerritarrak, bai. Gehienak frantzesak. Frantzesak. Bai. Baina, bueno, nabaitzen da segurua pasa dela, eta jundirela. Bai, horregatik torri gara gaur. Bai, ez? Bueno, bikote, disfrutatu eta mil esker, Eskerrik asko. Fanfarre taldea jarraitu dugu eta orain estafeta kalean gaude. Mutiko alaiaren balkoi goian egon gara, haiekin jotzen, hitz egiten, eta orain estafetan bertan gaude, jende pila dago, eguzkia atera berri da, eta ikusiko dugu ea orain nola dagoen jendea eta nolako giroa ikusten dugu.
norekin gaude? Anderrekin. Ander gaiteroa, Bai. Eta zer modu Sanferminak? Ondo, bueno, lanpetuta, baino nahita, beti bezala, beti konbentzitzen gaituzte, eta bueno, gaur txikitxoekin, arrobiarekin, talenguzuarekin, egun pasa, bermuda botatzea, eta gero arratsaldean ikusiko da, eta bueno, pixka bat animatzen. Eguerdian beti pixka bat ikusten da flojuxeago pixka bat eguna edo, baina bueno, bermutan beti badago jendea, badago giroa, eta gure partetxoa jartzen dugu. Eta guraldiak bat egin du, egunarekin. Eskerrak, bestela, torri gara hori garresetik gatoz, eta hor errenik aldean hor odeiak ikusi eta ai. Bueno, zorionez bai. Eta aste osoa etorri zarete edo bakarrik gaur? 6an jotzera ere, txupinazoan, 8an lagunekin, 10, 11, 12, agian 14, bueno, ikusi behar, baina bai. Ez egunero, garresetik etorri behar garelako, baina bueno, bai. Baina garezera guelta? Bai, segurazki gaur bai. Eta parranda egiteko astia eman dizu edo ez? Bai. 6an, pizkatxo bat eta 8an ja potente. Eta gaur agian. Eta gau ezer planeatuta, baina bueno, hau izaten dira oberenak, normalean. Eta zer eginen duzue gaur? Ez duzue planeatu, baina bueno, arratsaldean ez dakit txarangakin edo... arratsaldean ja libre. Gaur daukagu egiteko kontu hau, daukagu egiteko. Eta gaur arratsaldean, askatasuna, edo. Ez dagoete ja gehiagorako konbentzituko. Noiz hasi zinen jotzen? Aurten duela 10 urte. 10 urtetxo. Saxofoiarekin askoz lehenagotik, gizon zaharra naiz, gero eta gehiago, eta saxofoiarekin 80. hamarkadan. Baina, bueno, honekin aurten 10 urte, kalean. Eta gustoko duzu? Bai. Eta jendea gustoko duela uste duzu, Txoren bat ere egin dute, gaina txikitxoekin jota, beti erakatzen duzu gehiago, eta biztazkoa beti izaten da haiekin, eta txikitxoa, eta gaina oso ondo gotzen dute, ordu beti ondo bai. Eta, bueno, 2 egun gelditzen dira ez, bakarrik Sanferminak amaitzeko, nola baloratzen dituzu? Ondo, pena 6an adibidez, kriston euritea izan genuen, orduan, karo, niretzat Sanferminak dira kalean izateko kontua. Tabernara eskatzera sartu, eta pikutara, eta kanpora, kalera, eta karo, taberna batean nola gotea, grazia ezagi guztia, baino gehienak entzen di niretzat, gutxienez, baina bueno, kalea eta beroa eta hori. Baina oraindik energia duzu, 2 egun hauetarako, bai, ez? Gazte mantentzea saiatzen dut, baina bueno. Mil esker, eta disfrutatu asko txikiekin, eta bueno, egunek eta lagunekin, ez? Bai, beti. Gero, gaude ordutegi infantilean, gero ja ez. Gero ja, beste ekin guzti, eh? Bai, gero-gerokoak, beste girotan. Vale, eskerrik asko. Zuei. Alde zaharrean jarraitzen dugu, hemen atzean katedrala eta hortikan nabarreria. Nabaritzen da jendea kaleetan jarraitzen duela, eguraldia ere ona dela, eta gaiteroekin ere egon gara.
Nabarrerian gaude oraingoan, jendea bazkaldu berri du, eta gu haiekin egon gara, ambientea eta giroa orain ona da, eguraldia bat egiten du, jendea oraindik emozioz eta energiarekin dago, eta beno, gu orain Labritera joanen gara, erremontari batekin hitz egitera. Labritera gerturatu gara oraingoan, gaur 12, erremonteko finala da eta atzo erdi finala galdu zuen batekin hitz eginen dugu ea kirol honen inguruko bitxikeriak jakiteko eta torneoaren inguruko gauzak jakiteko eta beraz Labriten barruan sartuko gara gauza gehiago jakiteko. Xanti Utergarekin gaude, erremonte jokalarekin, arratsaldeon Xanti. Txaldeon. Zer moduz, atzoko partidoa, nola maituzun? Nahi bezala ez, baina ongi ez, partido politxein ginen, azkenin, bertzik irabazi zuten, tanto bakarratik, baina konten. Ni uste partido politxa izan duzela, jendi gozatu zula, eta aber gaur ere partido politxa ikusten dugu. Gaur jokatzen da finala ez, eta zeintzun artean da finala? Bai, San Fermin txapelketako finala jokatzute gaur, Zeberio Jon eta Matxini Irugarrena eta Saldiase. Eta konta iguzu pixkat noiz hasi zinean erremonten jokatzen? Aspaldizko. 2000 urte inguru hartan, orduntzegon enpresak jarrizun martxa erremonte eskola desberdinak, eta bat honezten izan duzen, eta hor kuadrilako ia gehienak apuntatu ginen, eta poiki, mundu hau izautzen hasi ginen, gerozta, serio godo hartu ginen gauza, ikusten ginulako, ematen altzela hemen izten bide profesional bat, eta baditu dira 20 piko urte erremonten mundu honetan. Baina noiz bilakatu zinen profesional? Nik debuta egin nun 2002ko uztaiaren 7an. Nafarrontzat, eta ni San Fermin zalea naizela, egun politia eta beti horituko naiz, egun horretaz. Baiz, remontea hemen sortu zen ez, Iruñean? Hoi da, hemen Iruñeko Aldezarrin, lehenoko Euskal Jai izautu ginen, ez frontoi bezala gu, baina beti ongi solastu izan digute frontoi hortaz, eta hemen Aldezarrin bizi zen gizon bat, Juanito Moya, erraten duten ez bera pilotan aitzeko etzun indarrik txiki xamarra omentzen, eta berak asmatu zuen erraminta hau bertzik bezain fuerte edo gehiago jotzeko ez, eta hortik jai omentzen remontea. Eta zenbat final irabazi dituzu zure tapan zehar? Txapelketa hundiak errango enion guk deitzen dizkigu, binakakoa eta banakako ofiziala ez. Banakakoan jokatu ditut final batzuk, baina ez du txapelik irabazterik izan. Eta binaka bai, 4 txapel irabazitut, eta gero txapelketa txikiagotan eta baitzuta inbeste txapel, baina gehien abarmentzen direnean bide binakako 4 horiek. Eta konta eguzu pizkat arauak.
zenbateraino, zenbat puntu diren, Bai. ze gaurko lehenengo partidua ez dira 30 tantura, eta bestea 35, zergatik alde hori. Bai, bueno, hasierako partidua 30 izaten da, bueno, normalian, lehenbiziko partidoztan jokatzen dutena gazteago dire, edo hasi berriak, errango inun, eta igual oraindik 35era o 40 jokatzen dire ere bai partidu 40, igual luzesko egiten zaie, ez? Eta orduan, pues bueno, horregatik laburtxi hori hartzen da 30era lehenbiziko partidu hori, eta gero gurik 35era. Gu urtetan, bueno, fronton luzeetan eta haitu garenin, partiduak normalin 40 jokatzen genituen. Ez ziren igual hain peloteatuak, eta orduan aukera ematen zuen luzexi goiteko, bino fronton batzetan gabiltzanetik, pues 35era. Eta nolakoa da kirol honen fama Euskal Herrian? Bueno, pues ez da, a ber, azkenin Nafarroan eta Gipuzkoan jokatzen da bakarrik. Orduan, pues bueno, Nafarroan ezaguna da, bino errango nizun ez hainbertzer ez. Errango guk azkenin zesta punta igual internazionalagoa edo ezagunagoa da, eta guain gainera pues, telebista mailan eta gehiago ikusten da, bino pilota mundua segitzen duen jendik, bai, zautzen duela remonti eta urte luzetan erremonte zale asko egon du dire eta mundu hortan bai ezaguna dela. Hortik kanpora, pues bueno, igual kosta inda pixkoa zabaltzia. Zergatik uste duzu ez dela hain famatu eskupilota bain beste? Bueno, eskupilota, pues bueno, errexagoa da jokatzia, ez? Zu azkenin behar duzuna da frontoi bat, pareta bat eta pilota bat. Hemen behar duzu herramienta hori manejatzeko ja adin txikitan ezin duzu, behar duzu ja indar pixko bat izan. Orduan hori dena, pues, erremonte eskolan bitartez saiatzen ari dira, pues, hori pixko bat desberdintasun hori hori hain handia ez izatea, ez? Pues, zesta txiki baok egin, aurrak gazteotan hasteko, afizioare sortzeko hortik eta hola, ez? Eta bueno, pues pilotak gero ere pues telebistanen babes hori izan du betidanik eta bueno, horrek ere ni uste asko indula. Eta zenbat pisatzen du zuen hori? Gure zestak ez da kilo batera llegatuko, 800-900 gramo inguru do pisatuko ditu. Eta nola joan da San Ferminetako torneo hau, nola egiten duzu valorazioa? Bueno, valorazio hona ez, gaur falta da finala jokatzia, ikusko gu, haber ze giro goten den labriten, bino, bueno, pues, txapelketa aldetik lehenbizko final erdia pixko bat hotz, bueno, hasieratik bikote bat nabarmendu zen, eta etzen emozio handirik izan. Jendia bai, gogoko zegon, gazte desente etorri zen, pues, lagunak animatzera eta hola, bino, bueno, azkeni pues, partiduk etzion emozio hori eman, eta atzoko final erdin bai, ni uste jokatu inginula ongi pilotan, lauek ere bai, eta azkenin, pues, bueno, tanto bakarratik, suertea kontra izan du inun, bino, bueno, jendi ni uste gustagarri ikusi zula pilota partidu. Eta zein izan da zure aurkaririk zaiena? Bueno, urteetan zehar asko izan du dire, jokatut pilotari askon kontra. Eta torneo hontan? Torneo hontan, bueno, matxinta saldiaz izan dire kanpun utzi gaituztenak eta nabarmenduko nun saldiaz ekintzun partidua, ez? Bera gaztia da, 21 urte ditu, bino atzo erakutsi zuen indarra eta sasoia, pues bueno, ikustekoa dire fronton batin eta gustagarria dire jenditzat. Eta zein da zure hurrengo txapelketa edo hurrengo helburua? Hurrengo txapelketa ja San Ferroña bukatu eta beralaxe hasiko dugu Nafarroako txapelketa binaka eta herriz herri biliko gara Nafarroan barna, txapelketa luze xamarra da, urtin egiten dugun luzina eta hori izango da hurrengo erronka. Iaz gainera txapela iraztea lortu ginen eta aderga urten horre goten garen eta txapela gelitzen den. Ba, disfrutatu finala, ez? Eta ondo pasa San Fermin hauetan, eta bueno, ea jendea gehiago ezagutzen duen ez, kirol hau. Hoi da, bai, eskerrik asko, zuek ere ongi pasa San Ferminetan, eta hoixe, animatu mundu guztiri erremontea ezagutzera. Eskerrik asko, Xanti. Vale, zuri.
Labriteko frontoiaren barrualdean gaude, eta oraintxe bertan, Xanti Uterga erremonte jokalariarekin egon gara hizketan, eta beno gaur arratsaldeko 5etan erremonteko torneoaren finala gauzatuko da, eta hemen utziko dizuegu pixka erremonte historioarekin eta erremontaren entrenamenduarekin. Honekin gaurko saioaren amaierara iritsi gara, Labritetik atera gara eta kaleko giroa ere analizatu dugu, jendearekin egon gara, jendea oraindik energiarekin jarraitzen du lehen esan bezala, eta beno bihar osteguna, azken aurreko eguna San Ferminak amaitzeko, eta guk zuekin egonen gara, beste egun batez, kaleko giroa eta saio honi emozioa ematen. Mila esker.